Tun, tun, tun. Vale, dena ondo, dena argi eta garbi. Eta ea hau pasatzeko gai nahi zen. Hori bai, itzuli egingo naiz. Maiaz gehiago igotzeko. Mozakit aldu dan. Misterioa. Pentsatzen ez hemen ja Black Omen ez dela gongo. Ez dirudi. Hemen pasa nun. Hemen pasa nun. Hemen Black Omen berriro agertuko litzateke. Ulertzen dut, baiet. Ez zeustut hemen gainean zegoela. Bai. Orduan. Etorkizuna banoa. Ez da agertuko. Ulertzen dut hemen agertu beharko lukeela. Gaur egun, jada ez da agertzen hemen gainean egon beharko luke. Orduan igual galdut aukera etorkizunean Black Omen egiteko. Baina hemen egin dezaket berriro, iraganean naholako. Orduan... Esateko modu zuzena Afrikan Amerikan omen da, eskerrik asko norbait. Black Men, ok, African American. Ama, zelan norbait, egu berrion, zelan egu berriak. Zelan joan dira. Ondo. Ospatu dituzu, igual ez dituzu ospatzen sikiera. Ni ere oso ondo, zer daukat hemen, Spin Kick. Ez dakit norekin egiten duen. Izekoekin egon duzera. Nire familian pasa dut. Baina 23an hemen hasten dira dualtek eta mierdak ikasten. 23an egon du nintzen parkurreko entrenamendu gidatu hortan eta inoiz baino luzeagoa izan da. 9 ordukoa izan da. Ostras, Spin Kick. Bino, egia esan oso 9 ordu bai. Baina egia esan oso gustora eta uste nuena, baino bastante hobeto egon du nahi. Osea, uste nuena baino bastante hobeto
erreakzionatu dute inbesteko nekeari, esan diezagun. Eta ia entrenamendu osoa egiteko gain izan nintzen. Bueno, a ber, azkenean denbora jakin bat duzu dena aurrera atetzeko. Eta baina ia dena egiteko gai izan nintzen. Uste dut inork ez zuela dena egin, Osa, etzen nahiko zaila hortarako. Nahiko zaila dena aurrera ateratzea. Bai, ia dena egitea lortu nun, eta nahiko azkar kasu askotan. Así que ondo gustora. Ostra, 400 piko horrek, Karo, erdia daukatenen erdiak entzen duela. Eta hori, gero familiarekin Eguberritako bazkaria eta afaria. Eta holaxe, lasai askoan, ondo, gustora. Bederatziehun da 89ko bizitza ja. Eta holaxe, eta egun hauek probesten ari naiz, lagunekin egoteko, eta double bomb. Ez dago denak erasotzen dituen ezer. Hori, egunak orain lagunekin, gutxi ikustu ditudan lagunekin egoteko, gelditzeko. Eta lasai askoan, aurrekoan ez neukan gogorik zuzenekorik egiteko. Eta bueno, orain pentsatu dut, ea gelditzen zaizkidan beste Afrikan-Amerikan hauek. Amaitzeko, eta bai dirudienez ez ditudanez, osea, gaur egungo garaian izena gaur egungo garaian akatu banun Black Omena etorkizunan ez dago, bino iraganean jarraitzen du. Orduan itzultzen ari naiz, hola maila zigotzu dut pixka gehiago. Eta ea honela amaierako bosa akatzen dudan. Ze itzultzen banaiz berriro justu izango naiz, eta behintzatola maila zigoko dut. Eta pertsona hauek erabiltzen ari naiz, bino suntxitu dago. Erdi suntxitu dago, berdin. Horentzeok estimeko berapenak begiztatu eta Mushihime sama oparitu dizu, ostra. Bullet Hell oso ezaguna, zailenetarikoa bezalakoa pentsatzen dena, ez? Esaten dena, edo pasatzeko gogoekin.
Hori zuzenekotan ikusiko dugu? Kontzentrazio nahikoa mantentzeko gai izango zera? Olakoa pasatzeko? Ai, horri ez nio jo nahi. Pentsatu neukan ez. Jada egin nuen atzo zuzenekoa. Mushihime Samaren inguruan. Eta zelan? Bitrate hell. Gaizki doakizu edo... Edo zein ordenagailuk orain hori mugi dezakarazo gabe, ez? Edo bera bakarrik lageatzen da. Igual imaginatzen dut Steamekoa igual izango dela emuladore bat edo arkadeko emuladorea delako zerbait eta originala ere lageatzen da o ez. Oso ondo da. Guretzako motel dijo alako esan eduzu. Twitchen ez da duzi... Ostra. Eta... Ostra, pues ez dago aukerarik igual... Bai, hainbesterako da. Zenbat frame segundukora dijoa. Jokoa. Oso esan nahi dut. Besterik gabe ez niz konturatu eta zarpetan ziur konpondu daiteke. Seguro baiet. Vale. Horregatik galdetu nahi dizun, probatu duzun... Flare hori probatuko dut. Hirurogei, baina oso pixelatu, baina ez doa jola, oza... Ez eta oso pixelatu egon. Zu jartzen baduzu jokoaren definizioa edo zu jolaste duzunaren, ostra, definizioa eta 6000, ez dakit ze definizio duzun pantailan. Bino HD, 1900 da... 1900 pikora, edo dena delakora. Bider 1800, 1080, 6000 kilobait segundoko, eta hor doakizu perfecto. No problem. Eta gutxiago baduzu, arazori gabe. Mugitzen diren partikula asko dauden obeseri ez gustatzen. Bale, hor badago beste gauzatxo bat hor aldatzeko. Hor ez dakit bideo kodekean edo kodekaren ondoan edo horrelako zerbait, hor badago aldatzeko zerbait. Ziurrera zadela, baina boda begiratu arte ez niz konturatu besterik gabe, pena. Probatxoak egiten seguro lortzen duzula. Stop absorbing MP. Motherfucker.
Hola, bai. Ether. Ni orain kodek aldatu dut, kontatu nun aurrekoan uste dut, kodek aldatu nula txartel grafikoa erabiltzeko. Eta hola txartel grafikoa erabiltzen, ordenagailua ondo dijoa beste bideojuego batzuetako. Orduan noizbait streamatu nahi baldin badut. Orain arte Super Nintendo ez da notatzen, ze Super Nintendoa dator txarteletik, nere kapturadoratik. Eta ordenagailuak ez du lanik egin behar, kasu hortan. Baina... Iepa... Ei... Zenba gastatzen duen honek, ez? Ez esaten nintzen, bino bestela CPU-a bakarrik erabiltzen nun, eta ez nun... Jo, denak erotu dira. Eta orain kodek aldatuta erabiltzen dut txartel grafikoa. Beraz CPU-a libre gelditzen da. Eta imaginatzen dut berriro streamatu nahiko banu nola Melty Blood delako zerbait ez dela PowerPoint bat ez dela ikusiko. Txikitos. Zeratik zuen artean joka. Mentiro zuzenekoa gauzatu daiteke, bai, nik uste baiet. Nik uste oraingo konfigurazioarekin ondo jungo litzakeela. Kaosa. Melty Blood eta agian beste ordenagailuko joko batzuk ez ditenak exigitzen nere ordenagailu guztia. Baina tira, konsoletako jokoak lehenengo. Hau zerrikeria, Ez dut ez derregin. Ez jo zuen artean ba. Ni baino azkarragoa dire katua dut zerri hauek. Joder. Ez dut ezer kontrolatu. Bueno. Ahí la azkena, ahí la virgen. Chaos, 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 chaos. Eta nire taldeak txao egingo du, mendi gutxira. Joio zu, mese, sakatuko duzula. Ez da, beste bat gehiago gelditzen zaio. Hene bada. Hau desesperazioa.
Eta ez du akatu oraindik, Baina konfuso daudenean ez dut asmatzen bat ere. Ez dela hiltzen. Gracias por venir más moduz zailan deskripzioa. Extend difficulty play at your own risk. Pantalla gorri jartzen da, konfirmazioa mesoa dute. Are you prepared for battle sheer despair? Hotze ona. Eta originalean ere horrela da? Edo ja berria dela, bueno, berria edo bertxigaren gatik. Meses... desesperazio da. Ez dela hiltzen. Beintza badakite jokoa zaila egin zutela. Baina joko hietako bat, akaten bazaituzte galtzeituzu bonus guztiak edo ez. Edo konserbatze dituzu bakarrik kontinue ematen ez badiozu. Suposatzen du modu zaiena etxeko bertxetarako bakarri dagoela. Igual bai. Bueno, a ver. Akatuko aldugu. Zergatik hau ez dut akatzen eta bestea akatu dut rirrau. Eraso bat egin dio dalako ez? Katatak edo hori egin dio dalako behin. Besos. Kostatu zaigu hemendik irtetea. Ostra, katatak con Jordi Cruz. Henak enten dute erdia. Mira hor, Jordi Cruz. Boom! Ostra, ia 2000, Dualtech Boogie. Boogie bye. A ver, ateriko alde hemen. Ikusten ez dugunik. Hartua dago.
Ez dakit hiru hauek sinergia handi daukaten bereen artean. Nahikoa da MP kentzea. Nik ez dakit honen ondoren zer jolastuko dudan edo zer egingo dudan. Aurten igual gauza handi gehiago ez. Ostra, 1500 tiroa bakarrik. Kritikoa izango zen. Etorkizunean hartuta baldin badaude ere, iraganean hartuta mantentzen dira. Pues baiaz. Hauek zertiren, edo magia bakarrik, edo, ez, normal eraso bazitzaien. Beraien artean jaten ziren hauek. Ez dakit maila asko igotzen dudan, Hala, MP kentera hauek ere bai. Bi mila berreunda berrogeita martxo. Utzi horri kentzeari. Bino tira, nik uste dut aurrekotan esan dudan bezala, datorren urtean nik uste denbora gehiago edukiko dudala, eta ondo organizatzen banaiz, behintzat datak edo jartzen baditut, behintzat igual garbitu nitzazke joko desente. Nik uste garbitu nitzazkela joko guztiak datak jarrita. Hemendik ona Super Nintendoko guztiak. Hemendik ona Nintendo 64 edo lako zerbait. Edo igual data bat jarri zuzenekoak egiteko eta saiatu data hori errespetatzen. Naiz eta ordua jola ez didan. Horako zerbait igual egin liteke. Eta behintzat astean beti zeo zer jolasten dut. Eta ea Excela amaitzen dugun. Ja, ze estresa bideojokoa jolasteko. Egia esan gehiago disfrutatze ditut, Oni eskerrak, Excelari eskerrak, bideojokoak berriz disfrutatze ditu dela. Gero ere ez dakit denak zuzenekoan egiteko modukoak diren zen batzuk zuzenekotan ez dira berdin disfrutatzen. Pentsatua neukana ez, baizik eta burutik inoiz pasatzaidana da hemen erosi nintzazken gauzak, ez? Hartu bideojoko guztia pasata gero shoot mapak hartu garaizka, igual naiz eta emulatua den edo, pues ez dakit Nintendo zarreko shooterrak, gero 1000 esker Microsoft Office Suite, 1000 esker Microsoft Office. Nesekoa, gero
Mega Drivekoak edo Super Nintendokoak eta hola, Neo Geokoak eta hola, eta jun pasatzen gutxika ez, ba, shooter guztiak ez. Ez dakit, beti gustatu izan zaizkitora. Baina, sin más. Mid Ether, Full Ether, Hyper. Hogei erosi ditzazket. 28 ditut. Bos amaierako. Nahikoa da sobran. Koma gain. Stay. Eta hori berdina izango da, edo ez. Tupster. Juna dipikutara mesedez. Eskerrik asko. Eskerrik asko Microsoft Office. Zelan bide bat ez behin Microsoft esaten duguna. Zelan zu Microsoft gabe. Ai, jarri barnien beste zeo zer. Shit. Ya está, pues sartu gera. Vale, segi horiek botatzen. Berdin, ezta? Bai. Bideo jokoren bat igual. Steam bakarrik erabiltzen baduzu segurazki ez. Baina igual bideo jokoren bat edo Valorant, adibidez. Valorant ezin dela Linuxen jolastu. Baina bestela. Hori ez baldin bada. Edozein programa aurkitu ditzakezu software librean eta Linuxeko kompatible. Edo zer gauza. Ediziorako GIMP, edo Shotcut. Nik KDE Live probatu nahiko nuke. Ez dakit zerri eman dio den. Bueno, esto jola. Eta LibreOffice nabigatzaile edo zein, nik Firefox erabiltzen dut normalean. LibreWolf oso pedante bali banago. Ez dakit akabatu nazaketen katu hauek. Ze bizitza bakarra gelditzen bazit eta erdiak entzen badidate. Akatu, bai, akatu seguro.
Bueno, berriro gaude hemen, erokeria honen ondoan. Ba, gutxigo seinale hona, orain behintzat katuak erasoko ditu. Bueno. Mesedez aila. Mesedez aila. Hola bai. Gogaikarri izan daiteke, une batutan joko hau. Nere errua da dena den. Zein da pustua? Beste bat erortzen bazait, bira utziko naute, segurazki. Urrengoa batera, eta bakarra gelitzen bazait, akatzen naute, edo ez. Ezkerrekoari eraso aila, mesedez. Ezkerrekoari 9.000 kendu dizkiozula leno. Ezkerrekoari aila. Aila virgen. Aila! Entzun. Ojo bira. Aila entzun, mesedez. Ezkerrekoari eraso. Beruntz eta batean geldituko naizela, une oro. Bat gehiago. Oh! Katuek ezin zituzte akatu. Aila, mesedez. Aila entzun. Aila entzun, mesedez. Begiratu zure barrenean. Ez entzun katuen kantua. Begiratu zure barrenean eta pentsatu. Ezkerrekoari eraso egin. Mesedez. Beste ezkerrekoari. Ezkerrekoari zure aldetik, ez beraien ezkerrekoari, mesedez. Zorien Dragoi Bola zetaren pazinare eskainiztion jokoni guztiz ados. Bia nolari den Aila Farrez Freezer bezala. Arerioek bata besteari begira dihardute. Hei... Bat gutxiago. Jarraizuko du. Eta aurrengo kapituluan... Aurreko kapituluan arerioek elkarreri begira diharduten. Oraingoan ere... Begira dabiltza bata besteari. Begininiek zeharkatuko dute bistarekin. Zer gertatuko da oraingoan? Norbaitek begiak kliskatuko alditu. Ama...
Txau son horrekin amestuko. Titiri. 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 Me. Aila, ez faiatu, mesedez. Hene. Gaur izan ere pentsatzen egon du naiz jende askok Dragoi Bola Z, gaur egungo jende asko Dragoi Bola Z gehiago ezagutzen duela, igual bideojokoengatik eta hola, eta Dragoi Bola zarra originala ez duela hainbeste jendek ezagutzen. Eta iruditzen zait Dragoi Bola originala Z baino kalitate gehiago daukala. Baina, bueno, azkenean fama ez Goku handiak hartu zuen, nolabait. Jo, ez ez dio denborarik ematen, sikiera. Hori bai. Ai, amatxo maitia. Atera gara da. Zerrikeria ondatik. Pizkorrak dira hauek. Orain nametek tiki ez. Bueno, jun pikutara eta... Aha. Eta orain dela urte pare bat hasi nintzen, Dragoi Bola ikusten da bietaz aspertu nintzen. Ba, nik uste bere garaian izan zela hola bastante ez egolako hainbeste violentzia eta hain... Osa, ez dago bereziki ondo margotua, baina konparatuta hemengo Europako eta Estatu Batuetako animazio askorekin, kenduta Disney eta holako beste gutxi batzuk, egia esan beste era batera animatuta dago eta divertigarria da zen, ez dakit. Baina oso motela, kriston relleno pilloa dauka Dragoi Bola korokorrean, batak eta besteak edenek. Dragoi Bola Zetak eta bar, eta oso motela da. Ez dakit, ni One Pieceekin hasi nintzen bere garaian, eta arabastan sumatzen da ja mangara iritsi zirela, eta kapitulu guztiak berdina direla, ez daukate, ostrakatu no. Nahiko zentzugabekeria dena. Espero ez. Akatuko nau. Uzi pakean.
Eta dragoi bola hori, baina beste garai batekoa da, garai batekoa nun ez dagon bera bezalako beste marrazki bizidunik, eta orduan pues arrakasta edukizun, ez? Bueno, gero etorri ziren nola da zodiakoaren zaldunak. ETB inoiz erakutsi duten gauza benetariko orain dela 30 urte sortutako tele saioa dela pentsatzen jarraitzen dut. Goen kale. Edo jarraitzu zu dragoi bola eta zizketan. Ez dakit. Nik gaur egun dragoi bola eta zetare bai, bale. Ez dakit ze gehiago, ni pixia galduta nago, ni ja duela deixente ez dudala jartzen dutena ikusten. Bino bai, ni nere garaian ikusten ditunan marrazki biziduan igorain igual, gaur egun esango nizuke igual nahiago ditudala edo gehiago gustatzen zaizkiala, pues igual Warner Brosekoak edo Looney Tunes edo lako zerbait nahiago ditudala. Oiek ere bazeozten ETB-en, ez? Eta ez dakit divertigarriagoak igual batez ere dragoi bola ja gertatzen dena jakinda eta pues hori ez, askotan kapitulo bat ikusi eta esan jo, ez da ezer gertatu. Claro, gertatzen denean, da la hostia. Elixir, hace ondo. Powerpuff Girls oso ona da, eta hori euskaraz egin zuten? Pues adibidez, Powerpuff Girls euskaraz baldin badago, igual hasta ez, hobea iruditzen zait dragoi bola baino. Interesgarriagoa zen badauka umorea aurrentzako eta badauka umorea hain aurrak ez direntzako, ez? Powerpuff Girls azkenean ez dut uste euskaraz dagoenik, ez? Kaktus petalota burbuila, ez daude. Ez dakit, binor bali madozte, iruditzen zait, ez? Zirela garai bateko, osea, Powerpuff Girls izango da, supernenas, edo, ez? Izango da, lehenengo serietariko bat, bai ikusle helduentzako umorea ere badaukana pixkat, ez? Eta divertigarria dena gurasoak beraien seme-alabekin ikusteko. Gero, ez dakit, ni oroitzen dut adibidez Ninja Dordoka. Neri garai hartan Ninja Dordoka gustatzen zitzaidan pilo bat. Baina gehiago gustatzen zitzaidan bideojokoengatik, seriea beragatik baino. Seriea ikusten bazenun originala uste dut, 80. hamarkadakoa dolako zerbait, introa, sarrerako animazioa brutala da. Osea, kalidade oso honekoa, garairako, bino oso kalidade ona dauka, gaur egun ikusita ere esatu zu, bueno, hau landua dago, eta kriston akzio pila dauka, estanda pilo bat, arte martzial pilo bat, baina gero serie ikuste duzu, eta oso motela da, eta dena dira, 80. hamarkadako amaierako eta 80. hamarkada hasierako pop kulturako txiste txarrak. Osea, horti dator nire humorea, ez? Bino, da pixkat
Ez da divertigarria ikusteko. Gero amaieran, denboraldien amaieran beti daude pare bat kapitulola akzio askorekin eta nahi duzuna, baina orokorrean, keba, orokorrean beste garaiko marrazki bizidugun guztiekin bezala, kapitulo batzuk ikusten dela segituan power tap, bota dit. Ikusten dela segituan zer gertatuko den, eta gaizki animatua oso motela ia akziorik gabe ez dute merezi. Eta nila hortoka bezala garaiko nahi duzuna, Street Fighter, euskaraz zegoela Street Fighter, bere garaian zegei ikusten nun, nola da, Captain Planet, James Bond gaztea, dena direla hola pixkat akziozkoa bezalakoa, baina geretzen ezer gertatzen. Eta animazioa ziren oso antekoa, eta ez zeukaten maitasunik. Orduan, klaro, agertzen da dragoi bola bat, daukala akzio gehiago, akzioa dagonean dela gauza bat, botere batzuk ezin direna sikiera imaginatu, garai hartan, eta flipatzen genuen. Dragon Ball Z Bridge ez. Badakit Rhapsody of Fire edo garai hartan Rhapsodyren musika zeukala, hori badakit. Rhapsody beste gauza batzuengatik entzuten nun. Eta askotan ez, YouTubera jun naiz Rhapsodyren musikaren bat entzutera, eta oroitzen naiz musika hau agertzen dela Majin Buren aurka dolako mierdaren bat. No. Pikutara ya. Eta okerrena da bekoak akantu nazakela. Igual Dragon Ball Bridgeen kapituloren bat ikusia dut, baina berez ez dut ikusi. Eta gero ere flipatzen dizkit bi gauza, bata Akira Toriyama ez dela gai izan beste serie famatu bat izateko, eta niri Dragoi Bola ez zait iruditzen bereziki serie bat ona denik. Iruditzen zait bere fama guztia garaian lortuzuna, gaur egun Dragoi Bola ateratzen da eta jola ze nork marraztuta, eta ez du exitorik. Ez du arrakastarik. Ez fallatu. Eta gaur egun ikusi ditudan serieak asko zobeak iruditzen zaizkit. Oraintxe bertan Jujutsu Kaisen ikusten ari naiz, eta iruditzen zait asko zobea. Jujutsu Kaisen ateratzen da 80. hamarkadan, eta bueno, Europari zu ematen diogu. Charm ez nion eman behar. Mesez behintzat erdiko akatu zazu, Hau tortura. Ez. Zuen artean ez. Erdikoa akatu, mesedez. Oraindik akatzen haute. Erdikoari.
Horri, bai. Oh. Ez, erdikoa akatu. Horri. Ez que ezin dute zer egin. Horri ez, zure lagunari ez, erdiko tanke horri, bai. One Piece ere oso famatuetan nahi duzuna, minoneri... Ostra! I'm getting Chrono Trigger, oso Chrono Trigger. Ai, la mesedez, save me. Eta etxera, eta noiz gordenun azkeneko aldiz, 2008an. Prevent chaos. Hori da ez. Haupa zitalko, mila esker oldarraldi horrengatek. One Piece oso hona da, atale altzen zarenean, beste klasiko bat. Ba hori, niretzako One Piece jarraitzen dut manga, ne aspertu nindun marrazki izidunenaz, dena zen super motela, haupa zitalko zela negu berri hon, oso motela seria. Eta... mangarekin jarraitu nun, manga ondo, bino ja duela denboraldi desente, galdu dula bere xarma, ez dakit, dena da berdina. Dena iruditzen zabe berdina, kuadrata prosten nahi. Dena iruditzen zabe berdina, serieko arko guztiak, serieko denboraldi guztiak, mangan ari naiz, berdina dira. Dena da irla zapaldu bat, tirano batengatik, eta egiten dira geroz eta boteretsuagoak, eta tiranoa akatzen dute, edo bidaltzen dute kanpora, edo dena elakoa. Denak dira, azkeneko guztiak denak dira berdinak. Osa, daramazkigu 5 urte, 6 urte, historio bera behin da berriro errepikatzen. Amaitu nahikoa da. Nahikoa da, ideiari gabe gelditu zera, eta jazta, nahikoa da. Baina daude pertsonai gehiegi mangatik pasatzen da pertsonai, eta ez dago... Nik uste dut... Bale, Lukari ez zaio zer gertatzen. Bigarren piz bat espero duzu? Espero dut bigarren piz bat ez egotea. Baina espero dut ja iristea amaierara alik eta azkarren. Arrakasta handiegia eta etekin gehiagia atera nahian akaso. Nik uste ja bai, ateratzen ari dela kriston etekina, baina era berean iruditzen zait pixkat berak ere amaitu nahi duela. Mepe just? Vale. Berak ere amaitu nahi duela, eta orain ari da pertsonai pilo bat biltzen, historia osoko pertsonai pilo bat biltzen, eta bereen historia kontatzen nahiko azkar mangan. Mangan une oro ateratzen den manga berriko gauza asko gertatzen dira, eta ari da kontatzen gauza pilo bat, da pixka txapa, egia esan. Eta... ja, eske ez daukate zentzurik pertsonaiek. Osea... Luffy eta guzti hauek ez daukate zentzurik, ja ezagutzen dugu beraien izaera, ja gaiendu dituzte beraien
pertsonalidade arazoak, nolabait esateko, ez dago ja... Ez dago ja pertsonai horiek gehiago evoluzionatzeko arrazoirik. Ez dago. Eta igual lortuko dituzte botere berriak, olako zerbait, hori beti gertatzen da, bino ja pertsonai horiek ja gortu dira. Osa, ja ezta. Ez dago gehiago evoluzionatzeko zerarik. Asmatu behar dituzte trauma berriak edo nahi duzuna. Eta dragoi bolarena da flipantea. Akira Toriyamak berez utzi nahizun. Osa, berak pentsatu zeukan, satan txiki akatu, eta listoka listo. Bino esan zioten ez jarraitu behar duzu. Eta intzun, bueno, pues Namek arte. Eta esatu duzu, bueno, oraindik Namek arte bastante zentzua dauka, ez? Lehenengo Goku... Pues gaientzen du gizonetan onena dena. Roshi edo Dordokan maixua. Eta gero gaientzen du... Zer egin nahi nuen? Ez daukat mid-ether gehiago. Full Ethereum. Gero gaientzen du Korin, ez? Dela... Katu hori dela... gehien dakiena, ez? Edo jakintxuena. Bai, bat gehiago Tori, no meseas. Eta gero gaientzen du Jainkoa bera, ez? Dela, bueno, pues satan txikita Jainkoa dira pertsona bera, blibli, oso polita, eta ez daki zer. Eta gero ja, ez, gaientzen du, ze Jainkoak akatu nahi du satan txiki, eta Gokuk esaten du, ez. Satan txiki berriro gaizkilia egiten badu, ni hor egongo naiz. Satan txiki geldiarazteko, baina ez dut akatuko. Eta orduan Jainkoak esaten du, zuik izan beharko zenuke Jainkoa, zen ni baino hobea zera, ez. Jainko bezala. Eta horra maitzen da, eta horra maitu nahi zuen Akira Toriyama, bino jarraitzen du, eta azkenean, pues, Freezer unibertsoko indartsona, pues jazta. Ez, ja ez da planetako indartsona, baizik eta unibertsoko onena bihurtzen da Goku. Super Saiyan eta nahi duzuna. Horra asmatze ditula movida pilo bat. Baina, bueno, zentzua dauka. Baina gero ja Zelen asuntoan, Akira Toriyamak esan zuen bere garaian, guztakit zerri mandiodan. Berak Zelena improvisaten zuela astero. Astero, ez tekila zer gertatuko zen. Osea, astero asmatzen zuen zeo zer berria. Eta etzekin hemendik bi astetara zer egingo zuen, ez Zel existituko zen, osea, hasi zen Androidekin, eta derrepente sartu zen Zel, eta ez zerke zeukan zentzurik. Eta berriro esan zioten, ja, eske izan duzu kriston arrakasta, así que jarraitu behar duzu honekin. Eta hor izan zen Buren saga. Eta Buren saga gauza piloa daude ez daukatena zentzurik. Berak esaten du Buren sagarekin pasazula ondo, porque ja etzun errespetatzen ezerrez, eta egiten zuen nahi zuena, ez zitzaiola jola egiten ari zena, bino pasazuela ondo, eta bere momentu une favoritoetako bat da Bu Gotensen aurka idatzi zuenean, porque da super absurdoa eta ez dauka zentzurik. Buren sagaz no menukatu luze egia. Pues hori, Toriyama ja zegoen azkatua. Eta ala ere gehiago eskatu zioten, eta Toriyamak esan zuen, juntu itezte pikutara, orduan Toei Animationek esan zuen, bueno, bos utzi behintzat zure lizentzia eta guk ingo dugu historia. Eta GT suertatu zen hortik. Akira Toriyamak intzitun diseinu batzuk, roboten diseinuak eta ez dakit panen diseinua eta hola. Panda, bideles, panda. Bidelen alaba, ez? Baina historia asmatu zuen Toeieko
gidoilariak. Eta ez dauka, are zentzu gutxigo dauka, lehenengo kapituluan, Goku V-ekin, V-ekin dago entrenatzen, eta U dago oso gaizki, eta Dendek eskatzen dio Mr. Popori, lehenengo, larrialditarako kita. Dende, etxo, ikutu dezakezu pertsona bat, eta sabelean daukan zulo bat sendatu. Me estás vacilando? De bildu. Mr. Popo, baina ze hosti. Ez dakit, ez naiz oroitzen nola izena duen euskaraz. Mr. Popo da beltzarana. Androide biaok ezitu atxegin, egin beste bi androide berriak. Ez, baina androideak ezin dira etxe nagusiak izan. Egin monstro bat. Ez, baina jarri Espainiak monstruari. Ez, baina hori monstro itxusia da. Egin monstro sexia. Bai, klasik, horrela. Atzea zendatu, bueno, Gabon denari, batzoaz, bai, beltzarana nola da, o belta da, ez da beltzarana, belta da, no es moreno, es negro. Black Omen, haupa Black Omen. Haupa ekaitza bize batez, egu berri hor. Baltonge, nola izena du, Mr. Popok? Nola izena du jainkoa laguntzen duen beltzaranak. Beltzak. Estereotipiko baltzongua. Mr. Popo, bino euskeraz? Mr. Popo da? Popo jauna? Vengo a ser Popo. Land Roverran, Land Roverra, no, berez nola da, Land Roverran hori ikusi dut idatzia, baina izan daiteke Land Rover Run, hau da, Rover korrika egin, edo izan daiteke Land Roverra, ez Land Rover Run, Land Rover marka, Ra, Land Rover Ra, edo Land Rover Run, hau da, korri egin, edo Land Rover Ra, zein da benetan? Serious question, Serious Black, Serious estereotipo beltzongua Black question, nik txuria eta urdina ikusten du. Bueno, ya está, honek ez nago vacilatzen, ja. Osea, fijatu zera, ez? Dauzkat, orain bai daukat txapela, kaosak ez afektatzeko, eta ez dit kaosik egin. Ez dit kaosarekin eraso. Land Rover Run, izan daiteke, izan daiteke Land Roverra, Land Roverran, horrela irakurri dut, edo Land Rover Run, edo Run Rover Run. Hau da, horrela. Ez? Land Roverra, Land Rover Run, Land Rover Run, edo Run Rover Run. Edo zein izan daiteke. Zein da originala? Zein da mezua? Zein da mezua? Zein da aurrari eman nahi diozun mezua? Batzuk esango dute mezua la polla. Ez dut mezurik eman nahi. Eta idea nik abesti hauek fonetikoki abesten dituen. Bueno, batzuk galderak egiten dizkiogu geure buruari. Ekaitzari esaten hori.
hemen gehien kuestionatzen dituenari gauzak, esaten ez. Nik ematen dizkiot buelta buruari. Alekaitas. Stormy. Gure maketo maitea. Run, Robert, run. Mr. Robert, please, run. Hemen ez dago borrokarik. Ez dago amaierako borrokarik. Bide batez, orain etorri zareten entzako iritsi nintzen final bossera, baina eman zidan kriston paliza amaieran, eta hain naiz maiaz igo nahian. Orduan, errepikatzen ari naiz Black Omen, baina iraganean, ze iraganean oraindik ez dut pasa. Baina, bueno, gauza asko ez daude. Bueno, Mr. Popo hori argi dugu, ez? Run Roberra da pixkat arraroena. Boom. Bo, esaten nintzena, dena dago lasmatua. Run Robert run, aupa eider. Zuzera Run Robert run taldekoa. Serioa da hau, Baina gauza da Robert... Mr. Robert da, osea Robert zer da gidaria, ze gero bai dagola gidatzearen erreferentzia. Aurrentzako abestiak Run Robert run. A ber... A ver, txoin. Txoin. Aurrentzako abestiak, Eider Gorro, what are you doing? Run, Robert, run. Ez da run, da run. Run. Run, Robert, run. Abesti izango da jarraian letra. Abertuko da itzulketarekin batera eta gero itzulketarekin batera. Zaila gora, lurretik zerura, gira alde batera eta gero bestera, eta bera, bai, uste barruan preso gelitu naiz orain. Hei, barkatu. Hei, falta da. Run, Robert, run, po, vale, Run, Robert, run, po, berriz, Run, Robert, run, vale. El aro arriba, del suelo al cielo, gíralo a un lado y luego al otro, y para abajo, y para abajo, sí. Dentro del aro preso, ahora me he quedado Run, Robert, run, ez du hau itzultzen. Eta, ostra, era esteka zientifikoak hemen. Imanol Urbieta eta umeak dantzatzen. Osea, zientifikoki demostratu dago Run, Robert, run dela. Nor da Robert. Hau alda Robert. Eta hemen dantza eta dena. Uztaia gora izena du hemen, ojo niebla, Hemen Run Robert run esaten du. Bueno, pues... Imanol Urbietak eta Gurtzan Egoitiak badima diote,
nik baino zientzialari hobeak izango dira, kasu hontan, ba, Run, Robert, Run. Run, Robert, Run. Argi gelditu zaigu. Eskerrik asko, Eider Gorro, zure zientzia estekaren gatik. Run, run, run. Is run. Nola leike Run, Robert. Ez da horrentzako abestia lapurrentzako aholkoa baizik. Run, Robert, Run ez da itzultzen unibertsala. Run, Robert, Run, Run, Robert, Run da. Robert, bai. Run? What is run? Zer da run? Run? Run da random. Ino, etakit. Random, lenguaje máquina o no. Random, run. Iman urbite izeneteken iramona euskatzen los Nintendos. Vale. Apa, Eider. A ber, ekaitza. Ze pasai guzu Wikipediako ze pasatzen diguzu. Range Rover, ba, nik uste baiet. Osa, nik uste hemen didator. Range Rover Run. Osa, Run Rover Run. Edo Run Rover Ra. Osa... Nik uste dela... Berez hemen didatorrela. Osa, nire apostu hau da. Nire zientzia disertazioa egingo banu hemendik irtengo nintzateke lehenengo. Hau frogatzen saiatuko nintzake lehenengo. Run, Robert, Ra. Osa, hortik datorrela, ez? Ez Robert. Ez da Robert. Ez da... Ez dut den... Hemendik, ez? Lapurra. Robert Lapurra. Ez dut uste hemendik etortzea. Ni honengatik esango nuke. Gehienez... Hortik. Gehienez. Goikoa. Niretza goikoa da... txalogarriena. Lo más plausible. Lo más aplausible. Txalogarriena. Bai, ni hemen diator. Fijo. Hemen diatorrela. Ez hau ez da. Land Rover, which is Land Rover. Nor da beste honen idazlea, ez dakigu. Who is the writer, ez dakigu. Zergatik norbait. Ez zaizu nere disertazioa gustatu? Nik hortik tira egingo nuke, argi daukat. A ber, final boss badago. Hauek, hemen daude. Ez dago final bossik hemen? Dena suntxitua dago. Todo suntxido. Doble zergatizoaz pertsonai horrekin. Berez, 6 pertsonai ditut, zazpi bero bat akatu nun, eta hauek dauzkatuzte ja beraien abilezia guztiak edo gehienak deskubritu ditut. Nola esperientzia den banatua, ez du ajola zeinekin juten zeran esperientzia denek lortzen dute, ba behintzat hauei eraso berriak emateko, ari naiz. Maia zigotzen eta listo. Baina egia da igual,
gehiago igotzen dudala. Orain fijatu naizela, bigarrengoek, hauek maila gehiago daukate. Orduan igual maila gehiago lortzen dute, ez dakit. No idea. Oberena delako. Oso Marleren fana da. Ba, igual Disney bezala, hemen... Congelato. Luka ez ikutu, mesedez. Venga, zuzeralako. Bueno, gorde dut, ez? Venga, saiatuko gara, besteekin. Ez dute gauza hondirik kentzen edena den. Luka liderra bezala jarriko dut oraingoan, norbaiteri gustatzen zaion bezala. Ba bai, final bossa egongo da hemen ere bai. Bai, hau bizi dugula. Osea, ez da berez final bossa hau, Hau da Black Omeneko bossa, hau akatu nun iraganean, eta gero honek eramaten zaitu final bossera. Delta Force. Tupene con peluka, berdina da bai. Ikusita azkeneko aldia eman zizun paliza agian bai aldatu behartzen nuen. Aldatu zer? Kriston efektu magikoak, todo guapo. Uy, se ha muerto. Luka aldatu behar nula? Luka barrura sartu edo Luka kendu? Luka kendu. Delta Force. Igual antipodak kentzen dio gehiago. Eta nik honekin botatzen diot luminaria bat eta juten da pikutara. Mira luminaria. Beam. Eta honekin iten dut antipodak, kentzen dura la leche. Zenbat zen Delta Force? 2000 eta piko? Ba, antipodak eta bestarekin jo. Beam! Nik uste honena jarraitzen duela izaten... Hombre, Lukak ona daukana da, dauka Protect. Bossaren aurka igual... Antipoda 3 ikasi dute? Antipoda 3, ze fumatu dugu.
Ostra, antipodak 20. Marleri 20 kentzen dizkio, My godness. Irumilla. Bai, hau oso dago iguala da. Merezit gehiago antipodas bi erabiltzea, ez? Gastatzen du askoz gutxigo, begira 20 gastatzen dizkio Marleri eta hau 8, eta zenbat kenduko dio? Bi mila kentzen badit ez dit merezi. Bi mila kentzen du ez. Igual antipodak 3 erasotzen ditu etxai guztiak. Eta ez bat bakarrik, ustut antipodas bakarrari erasotzen diola. Attack used to increase defense. Nola da hori. Erasoa erabiltzen da defentsa hobetzeko. Zenbat kentzen zuen Finlandiak? Finlandiaren erasoak? 3000. Luka, mesedez. Lukaren okerrena da ez dela oso bizkorra, orduan kostaren zaio erasotzea. Osa, konparatzen zu igelarekin eta igela segituan dauk askoz ere abiadura handiagoa. Igo diot abiadura baita ere. Geroz eta gutxiago kentzen nion. Ze motela den hain azkarra izateko, zuk esan duzu. Listo. Mamoiak. Kale. Orain asuntoa da... ez, oraindik ez da amaitu. Oraindik jarraitzen zula honek. Da orain fusionatzen da. Black Omenarekin fusionatzen da. Eta akatu behar zen lehenengo hoietako bat. Orain Andros. Denei erasotzen dien, a ber. Venga, Luka, mesedez. We are waiting for you.
Israel! Bai, antipoda honek denei erasotzen dira. Luka Dondai. Andros edo Andrea, androginoa. Androginus. Uh. Nik uste dut eskubikoa suntxitu behar nola lehenengo. Nahikoa da. Bim. Hutsa. Berrogeita ma bidenak kendu dit. Counteratak zen. Ez zerrikeri da hau. Marle, mesedez. Bim. Horrek asko kentzen zuen, ez? Ez. Fijatu gara ustut mundua ez dela hain azkar mugitzen, ez? Leno bezala. Edo bai. Honek ez du pertsona bati bakarrik erasotzeko aukerarik, uste dut. Hamar minutuko egunak, bai guztiz.
Steals MP, stop, stealing MP, please. Bueno, ya está bien. Bueno, amaituko da, inoiz ez. Neulurran espeta animatzea egin behar banu ere berdina egingo nuke. Zer egingo zenuke. Egun aldiz dituzioago baina ideia berdina hori da. Eta aurrerun jarraintzea, eta goian kurba pixka gaite duzu, eta badirudi zirkularra dela. Oso ondo pentsatu dago. Ez ni idea. Izan daiteke ez dio dala ezerkentzen aurpegi horri. Bueno, nahikoa da mesedez. Bueno, mesedez. Bi aldiz jotzen dio ia beti, Hilko alda. Ba, azten garaia. Vale, ba, Black Omen ere hemen zuntxitua, nik uste. Parrez ari da. Obsesionatua. Inmortalidadearekin. Ilezkortasunarekin. Ze ordu dira? Tardatu dute, etuen hainbeste monstro. Bino bi ordu dara matzate horrela, ja. Ai, eta orain borrokatu behar nuen Labosen kanpokoaren kontra? Katu kantariak, egia da, katu kantariak. Orain borrokatu behar dut berriro Labosen... Ah, ez.
Suntxito dago aurpegia. Let's go. Bale, ba. Saiatuko naiz berriro, maila zigo dugu pixkat. Hori bai, nik uste oraingoan Finlandiaren boterea hartuko dudala. No vamos a hacer el Canelo. Eta hola jungo era. Fijatu detailea, geroz eta aurrerago, orduan eta azkarrago entzuten da, bihotzotxa, bihotz tapadak, eta bagoaz, zergatik, sin más, ez gastatzearen shelter bat, oza, imaginatu akatzen nahuela, orain, monstro honek. Pues egin beharko dut urrengo Black Omenean itzuli atzerago denboran eta azken Black Omena suntxitu maila zigotzeko. Bueno. Titibistan hotza handia egiten dut titibistan haseko. Aupa Finlandia. Ostra, asko kentzen dit, Doors of Doom berriz. Nintzen ditzen frog gisa joari asko kentzen diola horrek. Laurehun da piko, frogeri. Bim! Txo, just die.
Zakit zertarako zen hori. Merezit gehiago hor dira erasotea. A ber, horrek asko kentzen du. Ez gehiagi. Freeze stop kronori eta beste daukat erotua. Buena leche. Frogi mina handia egiten dio, besoa hil behar duzu lehenago. Beldurra daukat beste besoak atzen badut. Ea berpiztuko duen beste besoa ere bai. Edo gauza askoz boteretsuagoak egingo dizkidan. Saiatu naiteke, Hau bizten da. Marle erotu da. Ni eso akatuko nuke erdikoa sendatzen duelako. Bai. Txau ulertzen dut, Uste duen ez nun lakatu aurrekoan, baina bueno, saiatu naiteke. A ber. Saiatu naiteke, besoak atzen. Ez nuen behar izan, aurrekoan. Orain deskonzentratu daukazu oreka mantentzea kostatzen zaiolako. Nor daukat deskonzentratua. Ah, vale, claro. Gure laboz deskonzentratu dagoela segurazki. Ni pentsatzen dut, besoak entzen badiot, hasiko dela egiten gauza totxoagoak, eta akatuko nahuela fijo. Marle dondai. Marle dondai. Erotu zaizkidenak. Beste esamos eta simetrikoa bilakatuko duzu berriz, bai, gero ulertu dut. Uf, berreunda magos.
Etxera. Etxera, txibiribirin gongon. Etxera, txibiribirin gongon. Berriz ez dut ikusiko. Bai. Bai, gehiagi jasotzen du. Arrazoi duzu. Luka berotu. Luka berotu ze barrura zatoz. Barrura zatoz. Magic Defense, taban zer egiten du? Fireward up. Magic Defense igual garrantzitsuagoa da. Kasu hontan. Eguneko 50 shadow. Batzuk shadow dira. Saiatuko nahizola. Marle eta Luka dira soluzioa. Who knows? Hori hasierako hori de gratis. Antipoda 3 unea. Marle geldituko zait. Gabe, Hogei gastatzen ditu, It's time. Igual bada, Irumila ondo dago, baina oso gutxik ende erdikoari, bai. Shadow Slime. Magiak kentzen zion zerbait azkeneko faseari?
Tipula bati bai eta bestari ez uste dut. Bai, Krono bastante eraso gehiago dauka. Bueno, ikusten nola ditun mierdak. Gara honek zer egiten dion. Ez hipereter ez. Ah, bai. Behin... Bueno, hil zaitez ja, Hori Lukaren aurka nahiko efektiboa da, ez? Bueno, hil zaitez ja, payaso. Evil Emanation. Hilko altzera ja, zenbat bizitza dauka honek? Ya está, ya está. Vale. Ba, orain ez dakit, antipoda hiru saiatuko naiz. Hau da, suposatzen da The Last of the Last Forms. Guazen ba. Borroka bizia. Fijo zuntxitzen hauela honek ere bai. Hori maila zigo dudala, Saiatuko naiz antipodarekin.
Ezkerrekoak ematen dio bizitza. Baina eskubikoari ez diogu ezer kentzen. Giritu zera objetu amaia baina garrantzia dutela joko hontan. Bai, objetu kriston garrantzia dute, baina objetu honenak dauzkat, uste dut. Ezkerreko hori bizitza eman diot, bai. Erdikoa sendatzen du gero. Ostra, horrek asko kantzen du. Bai. Horrek ere bizitza eman dio? La Virgen. Atake magiko bizitza ematen diote, pentsatzen hori ez dela atake magikoa. Ze guapo ari, ez? Edo zein eraso egiten dio dela errekuperatzen da. Ez horrien nion eraso egin nahi? Nahaztu naiz. A ber, jarri nazkizu gauzak azpian. Honek entzen zuen, kakatarra. Baina horrek entzen zuen geroz eta gehiago, ez? Geroz eta gehiago eraso, orduan eta gehiago kentzen zuen. Orain zen antipodas momentua, ez? Orain eskubikoari jaisten zaio... Mierda.
Ze ostra. Tío. Cago en la leche. Confuncio es. Confuncio, confusilloa asmatu zuen. Eta orain egin dudanak ez du balio, zeren krono hilko da. Ai, ama. Ze borroka desesperazioa, Kronoen kontraataka topera bai eskerrak. Clean, senatu bakarrik eta kronok egita lan guztia. Ja, bino... Ez dio denbora ematen. Ultimate Magic Attack. Haste jarri, jarri dugu. Zen garaia. Macho. Mesedez, ez eman denbora resucitatzeko berpizteko jendea, mesedez hil zaitez. Mesedez hil zaitez. No, no, no.
What? ¡Bim! Y patucas. Bud Spencer guztiz. Bada, ostra. Bim. Bizitza gutxio dauka, ez? Así era. Ez da toper altxatu. Nik uste eset. Horrek etzun asko kentzen, ez? Por favor. Krono ez ari da, ez dago ez da pres, begira dago, bakarri, Krono, please. Esnatu. Horrek zenbak entzen zuen. Sortireun y la hostia. Beste estrategia honekin kendu zaio lehenago eta ez dute zer gastatu. ¿Pacas? ¡Pum! Pero es que no la que entiendo a Investe. Desesperativa. Ojo kontan eskusa baltasuna dela bidea guztizados. Ja, ari da, begira. Krono, que ez du eraso. Balio digu. Mesedez. Débil estar o no estar.
Horrek erdiak entzen du, así que ez du jola. Time War berriro, beste counter bat. Ultimate magic attack, don't die, please don't die. Don't die. Luca is going to die. Bostaxola erdiak entzen izula berdin zapla batea zurrengo dimentsioa bidaltzen zaitu eta bai. Ah, tío. Ez da bidezkoa. Erdikoa hil eta eskumakoari eraso, baina berdina da, osea, erdikoa rebibitzen du berdin. Baina eskumakoa dagoen bitartean erdikoa dauka defentsa gehiago, nola zen hori? A ber, uste dut geroz eta bizitza gutxiokin resucitatzen dutela, Bider pizten dira, baina erdikoa da min gehiena egiten dizuna, bai, bira, orain suntxituko dizkidenak. A tomar por culo. BIM! Aha. Forma aldatzen du. Ez dut ulertzen, bola arrosetan ze gertatzen da bola arrosekin. Ahaztu animazioa blokeatzen da, Ah, bale. Ultimate fizikatak eta honek akatzen nau ja. Pues nada, zurrupatzera. Zurrupatzera. Pues berandu da. Bihar edo berri saiatuko naiz, edo ingo dut berriro Black Omen urrengoa. Ez dakit Black Omen gehiago dagon, behiratuko dut hor, aprobetxatuko dut behiratzeko. Ea beste Black Omen bat gelditzen zaidan, suntxitzeko, eta maia zigotzeko, baina tira. Txena. Ez dela soinua deskonfiguratu dela. Horen bai. Ia, bina aurrekoan ere antzeko gelditu nintzen. Eta kentzen dit pilo bat, monstro honek. Aurrekoan ere hor gelditu nintzen. Eta egia da orain resistentzia gehiago daukadala, Osea, maila igotzeak egin du bastante. Baina ez da nahikoa izan. Gutxigatik ala dirudi. Berez orain egin dut
Hemen dagon Black Omena. Ba hori ja suntxitua gelditu da. Ez dakit non zegoen. Behatzi ordu parkurra egiteko beste resistentzia behar du Kronok. Eske ni izango banintz benetan hor Labosen kontra. Hor aguantatuko nukeen. Baina ez Kronok ez dauka resistentzia nahikorik. Hemen egongo da, ez? Black Omen, where are you? Ez dago? Hemen behar luke ba, ez? Hau dena suntxitu zen igual, eta hau da gelditzen den bakarra. Hemen ez dago. Hemen dago, hemen dago. Ba... Hau izango litzake hurrengoa, berriro gorde. Jakinda zeinekin nagoen. Nova Armor. Osa, armadura dauka la hostia, izango da. Bira honek frogek dauka estamina a tope. Honek badauka estamina, bino ez dauka defentsa nahikorik. Defentsa magikorik aguantatzeko. Cago en la leche. Ba, hori, ingo duana da, sartuko naiz barrura, gordeko dut lehenengo gordetzeko dagon tokian, ez dudala asko borrokatu behar uste dut, iristeko, lehenengo gordetzeko tokira, eta hola, pues, maila zigotzen dut berriz. Ostra, ez nun espero 1500 da piko kentzea. Eta hor gordeko dut eta hurrengo arte. Irureun kentzen du zerrikeria horrek. Gainera hori aguantatu behar. Nitaz parrez. Zer ematen die bizitza zuak? Vaya vacilada. Nire sufrimendua bai. Macho.
Hemen dago. Hemen gordetzen da. Eta bihar ja, pues hori, jarraitzen dugu. Hauek bai, ez? Antipode egin dezaket hemen. Antipoda batzuk. Eta etxe, era. Edabez eta alakotaz ezara berriz hornitu behar. Ez. Zeren nola ez dudan gorde dauzkat elixirrak. Eta eterrak. Full ether eta elixir. Eta gero honen amaierara, honen erdira, Black Omenen erdira iristen naizenean, badago denda bat. Eta posibilitute erosi full ether gehiago. Eta elixirrak nik uste 23rekin nahikoa dela. Azkenan erabiliko ditut elixirrak amaieran. Bakarrik. Eta kitxo. Oraingoen bai, bani joala. Bada beste inor zuzenekoan edo zerbait. Nik ez daukat inor. Ba, hurrengora arte bai, eskerrik asko hemendik pasatagatik, mundu guztia, norbait, ekaitza, eider, zitalko, eta beste guztiak pasa bazarete, museo handi bat, eta gabon, agur, beste bat arte, aio.